Gaurkoan apio izango dugu nagusi. Eta horrekin, apio tortilla bat. Bai. Bai. Pereza... Zuen etxean, esaten duzu, gure etxean, hastian 200 jaten dugu txin, ez? Ez, baina bueno, utzi azaltzen, mesedez. Nere tio Santosei bintzak gustatu dute, nere tio Santosek dana idotatzen jo apio. Osa, tomate saltza egiteko apio, barazki, hola, berdura eta egiteko, lekale egiteko apio botatzen dio. Dana, eta nire amak ezin dukusik. 100 urte arte bizikoa zure Osaba Santos. Ez da Osaba Santos, da tio Santos. Tio Santos. 100 urte arte bizikoa. Bai, Bai. Zer da, apio ba? Ba, superelikagaien artean, hortxe, bere toki inda dauken barazki bada. Egia da, pixanaka, bueno, gurean, hortuan, gure etxien beti hortua izan dugu, eta apioa beti egonda, baina gure etxien inoiz, ez guk apiorik ez du gure amak ez zuen... Etxen beti ikusi izan da diuretiko modun, garbitzeko, eta gaur egun Instagramerrak, badakizu, ez da, munduen muitzen, ez. Nik olako gauzak ez ditut ikusten. Instagramen nik ikusten dut mendian jentea korrika, bizikletakin saltoak egiten, eta hoxe lauero, baina nik... Ez, zu badakizu ni Instagramen ez naizela muitzen eta ez dutela muitzen hori, baina bai, irakurri aldizkaritan eta bertan irudikatzen denez, bueno, Instagramerrak hau, bueno, goizen zukun baraurik hartzen duen produktu bada, hola xen. Apia badauka oso usai eta zapore berezia, ni gustatzen zait, guk hemen erabili du hainbat errezetetan, baina gaurko bezalakoa inoiz. Zetatuko nahi nizuke apio hitze, Apex hitzetik datorrela, bazenekin? Bai. Entzune haukezo ez, Apex azken finean esan nahi duna da punta, gorena, burue, bai. Eta garai baten, antzinako Grezian eta apioarekin koroatzen omen zituen, bueno, irabazlek edo, ez, zaulako jauntxok, eta bar, horregatik esan du, edo esan ginen, aste artea, koroatuko genuela altutik. Bai, eta guk, oin, bitu, bersio hau ni bakit nola ingo duen gure lankide bate, jaione. Zein, zer? Hau inbar duguna tortillana. Bai. Apioakin da oso, seguro. Eta dastatuko dut, eta igual, hor dudakin geratuko da, baina nik uste dut, bersio ingo dugula, hor zukin duzun nasketa hori mahonez abota berruzu. Bai. Eta gero hemen tortilla bete, berdin ingo du agian txakakin. Amigo, baita, beste aukera bada, baina, bueno. Klasiko handi bat. Hori, gaur egon, zenbat jatetxetan edo tabernetan, pintxoetan, egoten dan ohiko bat, ez? Baina, bueno, haizu hemen audiuretikoa da, barazki baiateko modu bada, zeren eta, zergatik. Apioa erosi eta zenbat irauten digu Ozkailun? Pila bat. Pila bat, hau da, familia artekoa bihurtzen da. Ilabetek ematen ditor, bueltaka. Ozkailua ireki eta honek ganan apioa, Hemen hau, Lasai. Ezaztu nitaz. Ondo zaude eta, bai, segio.